Eta ibilbidean esan bezala, kaskoak, muinoak izan daitezke, eta txirrindularitzan gogoko dugu txirrindulariei arazoak jartzea. Ez dugu, txintxetari jartzen momentuz, errepide bazterrean, baina hortik doa. Daukadan urrengo bideoa, izan ere, Flandriako turreko muino baten bideoa daukat. Eta, noski, ideiarik onena ez dakit, hau inoiz ikusten ez duen batentzat, badenez, ideia on bat, Koppenbergeko muinoa duzue, bustita, iazko Flandriako turreko irudiak duzue, eta hortxe txirrindularik ikusten ditugu, arbide gunean gora, eta jendea eta animatzen, eta hortxe dugu, Movistarreko txirrindularia hankalurrean duela, ezin muinoa igo, saiatu arren ezin, matxura kasu horretan, baina matxura gabe ere laster ikusiko duzun bezala, ezina jota, hortxe ikustugu, gareko txirrindulari honetakoa, Mathieu van der Poel, honi berdin zaio, arbidea bustita egon, arbidea izan, ala ez, edo zu gainean, edo ur gainean, horrenik ere, bizikletatik haitxik gabe ingo luke bideo osoa, baina hemendik aurrera ikusiko dugu nola, txirrindulari guztiak bizikletatik gaitxi beharrean egoten diren. Eta... Hau Flandriako tur batean, monumentu... Hau Flandriako turreko irudiak ditugu eta hau gustatzen zaigu txirrindulari zaleoi, txirrindulariak errepidetik atera eta bide txarretan sartzea eta halako arazotan sartzea. Badago, zerbait aipatzekoa eta zerbait aste honetan justu gogoetarako eman didana. Dela, zuk nola ikusten dezu, Koldo? Futbolaria eta txirrindularia. Zuretzako zein da dagoen desberdintasuna. Ze neukazkenean, bi munduetatik nago gaur egun jaten edo bietan naiz ikusle, eta neuk bintzat argi daukat edo badakit. Hemen antzerkirik ez dagoela. Hemen antzerkirik ez dagoela, hori da titularra. Hori da titularra, hemen antzerkirik ez dago. Nik adibidez, da oso ondo esan dezun bezala, aldapen kasua adibidez. Eta hemen esan dezu ahalik eta okerren joatea jendea eta hori guztia. Nik aipatu nahiko nuke, adibidez, futbol munduan egon garenok, futbolaria ikusten dugula, izan nahiko genukeena, edo izan nahi genuen ametsa betetzen ari den pertsona. Orduan badago admirazio edo inbirizano bat, futbolariakiko. Hau da, ikusi duzu bere gaitasunak zein diren, zu saiatu zara berdina egiten, edo aurrez aurre izan duzunan jokalari ona, eta ikusi duzunen ez dezula zuk lortu, berak bai, eta garbi daude arrazoiak zein diren. Eta orduan da, zerbait begiratzen duzula eta esaten duzuna. Ia ariaiz lortzen nire ametsa, baina aprobetxatu ezak, eta jarraitu lanean. Eta orduan badago hor admirazio bat, edo gauza polita. Txirrindulariarekiko nik behintzat, eta kuadrian ere askok esan duguna da, ikustean hain malda gogorretan, eta nola diren gai, beraien gorputzak, mugetaraino eramateko, eta zeintzu horretan berriz da begirunea, edo ez da enbidia, edo ez da horrelako zerbait, baizik da benetan gauza ederra, politia, eta zeintzu batean ere esaten dezuna, benetan sufritzen ari da pertsona, zuk esaten dezuna, antzerki falta baino gehiago da, txakalaldi bat dagoenean, hor da benetan esaten dezuna, hau dut gustuko. Hau dut gustuko, pertsona edo txirrindulari honen mugaraino eman du bere gorputza, eta potxe egin du, eta hor da, esaten dezunean, behondeikela, edo behondeizula txirrindulari horri. Txirrindularitza mundura edo profesionaletara heldu ez garenok ere badugu, ez? Horregatik. Sasi futbolaria eta sasi. Nahi nuke aprobetxatu zaik, baina, bueno, txirrindulari dien artean ere badago, ez? Hobeto erortzen zaizunik, gutxiago, eta agian esaten duzu, honekin bidi pixkat ematen dit, baina, bueno, ez ditugu izenik
botako, bada espada ere izenik ez dugu botako, baina hemen erakutsi nahi dizut, Belgika ez dela toki bakarra txirrindularei segadak jartzen aditua. Hemen 2015ko Donostiako klasikoa dugu. Eta hemen ikustegu Greg Van Avermaet garai bateko BMX-eko txirrindularia aldapan gora sufritzen eta bi moto alboan dituela, ja tragedia ikusten dut hemen. Ikuste duzu, nola moto gidaria eta bumba, biak. Joan ziren, pizkutara, aipatzekoa da, tipo honen erreakzioa. Begira, eta. Berde ez dagoen gizon hau, eskuak buruan, eta momentuan jartzen da, Adam Yates, uste dut dela bestea, bera, animatzen, hementxe, itxeo momentu bat, hemen nola erortzen duen biak, eta zalearen tristura, edo... Bai, zalea eskuak buruan dituela, baina Adam Yates pasatzen denean, begiratu zale berdez dagoen zale hori, eskuak buruan dituena, Adam Yates ikusi, eta txaloka hasten da, ja ez dago tragediarik. Ja, bueno, erori beharrekoa, txirrindularia badator, eta animatzen. Hasten da, hori da aktitudea, izen berdena. Bai, da, esaten dut, da, zentzu horretan adibidez, Gorka Izagirre. Gorka Izagirre nahi dut aipatu, sekula ez dudalako pertsonarik ikusi, bera bezain triste zijoanik, duela 3 urteko, Baloniako fletxako uiko paretazarrean. Ikustea badator Gorka Izagirre, astea txaloka, astea bere izen animatzen, berak begiratzea, eta ikustea triste arpegia. Ustuta gizona, egia da azkeneko 3. Igoera zuela, baina momentuan bertan neu ere triste jarri nintzen, edo goibel, edo tristura, edo ustutze hori transmititzen da txirrindularitzan, eta ez agian animatuaren futbolean, ez hori da pixkat. Azkenari hemen behar zaio hemen txalo gehien lehenengoko normalen ondo biten hemen dugu Antiguako aldapaz Zumarragan hemen ere kotxea ezin igaro, zale ugari, ez da 2013ko itzulia esote den, kotxeari bultza eginez, txirrindulariak nolabait. Hau da txirrindularitza, hau da, bueno, esaten duzu, autopistatik sartzean lasterketa, ez, alako errepideetatik sartzean dago txirrindularitzaren xarma hori ikutu. Xarma, eta batez ere, hor, Euskaldunak goraipatu, ze adibidez hartu nuen tristura, ez, potrotako adibidez igual gehiago izan zen, Belgikan bertakoei zuzentzen dizkiete animoak edo txaloak, eta zeharo harritzen dira gu adibidez hango maldetan, landa baten aurretik edo Izagirre baten aurretik beste edonor pasatzen zelarik txalo egiteko. Zentzu horretan ere, esanguratsua edo zabaldu zen, duela urte batzuk, binego itzulean zelari, Jon Izagirrenen aurretik, mundu guztia, binegori animatzen.